Primero, muchas gracias por invitarme. Arratsaldeon. Bueno, pues sí, Virginia Berasategui, triatleta profesional. Y bueno, la pregunta de siempre, ¿no? Como pues a una, y encima pues eso, mujer, le da por un deporte que, y además tan desconocido, ¿no? Y en principio tan duro y que supuestamente es, digamos, terreno de hombres, ¿no? La verdad es que mi familia siempre se ha hecho deporte y yo el triatlón pues lo he vivido desde sus inicios, desde que empezó aquí y antes de que nadie lo practicase, pues mi padre fue el primer español, ¿no? en hacer el triatlón. Entonces, bueno, como todavía no existía aquí en este país, pues tenía que irse a Francia y competir fuera. Y a los 3 años ya me tiran al agua. Y bueno, pues ahí empiezan, ¿no? Esos son mis inicios en el Club Deportivo Bilbao, nadando, y a la vez en el colegio pues ven que no corro mal. Y bueno, pues me apunto también al equipo de atletismo. Que sí que he visto que en mi familia y en todo alrededor, y tanto mis amigos, lo veían un poco extraño, ¿no? En esa época, además, en los años 80, cuando no se conocía este deporte, que a mí en vez de ir a jugar o quedarme en casa, pues me gustase tanto el deporte, ¿no? Siempre me preguntan si hacemos las mismas distancias en el deporte que hago yo, y hacemos lo mismo, tanto hombres como mujeres. Y bueno, mi sueño siempre fue ir al Ironman de Hawái, la disciplina con la que nació el triatlón y la que es más dura. Estamos hablando de casi 4 kilómetros de natación, 180 de bici y un maratón, 42 corriendo. Pues bueno, yo intento compaginarlo, empiezo también con la carrera, pero veo que cada vez viajo más, empiezo a viajar más con las pruebas de Copa del Mundo y llega un momento en que tengo que decidir que o la carrera o el deporte, ¿no? Entonces, pues bueno, yo sabía que podía hacerlo bien, que siempre tenía tiempo para retomar el deporte y bueno, ya sé que en otros deportes se puede, pero en este no es por darle más dureza a la cosa, pero son 8 horas de día. Yo entreno de lunes a domingo, mañana y tarde. Es levantarte y a la mañana igual ir a nadar y al gimnasio y a la tarde ir a correr. Más aparte, está la parte esa que llamo yo el entrenamiento invisible, ¿no? Que es el descanso, la alimentación, el no poder salir, el irte pronto a la cama. Entonces mi día, la verdad es que, salvo ocasiones en las que tengo que además ir así a algún evento, es bastante monótono, ¿no? Bueno, yo ya iba con la cosa de que yo quiero hacer Ironman, quiero hacer la larga distancia, que al final Hawái es el mundial de los Ironman y es como la meca, ¿no?, del triatlón y es mi sueño desde antes de hacer cualquier otro triatlón. Y donde mi padre fue también el primero en participar de la historia del triatlón aquí en el estado, en el año 88. Y nada, en el año 2002 hago mi primer Ironman, pero bueno, todavía me parecía pronto, 27 años, digo, bueno, me había clasificado para Hawái, pero lo dejo para más adelante. Y ya es a partir del 2004 cuando definitivamente me paso a la distancia larga, al Ironman, y ahí es cuando vienen mis mejores resultados. En el 2003 soy campeona del mundo, 2004, 2005 hasta ahora, hasta el 2011 sigo yendo a Hawái, consiguiendo mis mejores resultados. Sería en el 2009, el 2008 hice sexta, 2009 tercera, 2010 cuarta y 2011 décima, cosa que ninguna mujer ha conseguido estar durante 4 años seguidos en lo que se llama el top 10. Allí en Hawái estar en el podio es quedar entre las 10 primeras, ¿no? Pues la verdad es que me gusta venir a sitios así, ¿no? Y compartir también mis experiencias. Yo creo que un poco eso ha hecho el que, bueno, pues al final, pues para mí, siendo mujer de un deporte minoritario, pues haber conseguido cosas como ser ilustre de Bilbao o el Sabino Arana o este último verano, pues ser pregonera en el Aste Nagusia, pues Pues para mí es casi más importante que cualquier otro logro, ¿no? Pues muchas gracias y ya no me enrollo más. Arratsalde on danori. Errosapeko ema guztiei, derrosapetik ez dizenari areri be bai. Bueno, ba ni posgerrako umi nai. Da danok dakigu Bermion, basema biarrentxu. Bai salazoien, bai fabriken, bai zare fabriken, gauezen bihar jatekue. Ibardolari noiz ipenien bakatu gazoztu argize. Denak itxosun okintuz beti. Eta gu, esan gari ez, amak, aitxek, amomak, aitxitxek eta danak esan gariz gu. Gizonak itxosotik etorri orduko, hauen jo, bestien jo, dana ondo eratara. Ikusten izen dabil ez etzi aurrera duna, ba, eguno, guri ez dauzkuzan gizonak. Libreti banko zelan dau ba. Gorritxetan on dabe. Etxetxu betako, da bera hartu ondoten be, gizona okin hauen Afrikan. Da, esan zaten deitu doztenin, arru, zer, badakizu etzi hartu ondoten ala. Zoratut ez duzu alatzi, no, zertaz bagateko. Etxetik imin bidu, ez du atraparrainik eta etxetik imin bidut. Reina del Cantábrico. Tire, nasai, engu zeuzetarata. Aretara ero horretara engute. Bermioko emakumie beti izan da, berak, enjauna, ten, ero urrutu. Beti. Gure bizimodu hau izan da. Fabrikeran zuen, da goizeko 8etan. Zare fabrikera goizeko 5etan altza. Ja, hauxe dator gatza, eh? Ez dekoie bihar bat. Ez dekoie, ezer ez dekoie. Ezer ez dakoie. Ta txine guk arrantzale festuokin ez para hori, ez pararik. Ezer bez. Gure bizimodu. Total ederto. Oso ondo bai, benetan. Idurra zeure da berdin. Bueno, ba, zure kasue, ni 79 zen zaizu. Orduan, 70garren hamarkadan, eta ganera azken aldizen hor, emakumeen movimiento diferentiek ja ondo mobiten hasi ziren, emakume talde diferentiek urten zabien, hor, feminismo eta ja, ba berotute egon zan, ez? Orduen, claro, diskriminazio puntu hori ez dut bizi izan. Ez, estudizekeran, ez biharrien, ez dut igarri, ba hori, ba, diferentien haienik, edo gizona ez esatiaitzik, ba ez dakotela erreztasun bet edo beste bat. Hori, halan esan bidot, ba, ez dutelako igarri. Etxien bertan be, rekonozidu bidot, azkenien, nire gurasuek eta bai okin jabiela, ba, hezkuntza mailen, ba, ez da bardin, andri esati edo gizona esati, ba, gizonari pagatzen datzuen, eurek dabien estudizuk edo zer dan, edo itsasora edo zer dan, bai, andrantzako, ba, beti ondiez, ba, diferentzi batzuk, ez? Be, gure sasoien ja, gure gurasuek usan dabi guk, ba, badakoien diro dana inbertiko dabila gure formazioan, ze usan dabie, nire amak beti esaten dazte, ni etxeko andri izan nahi, bai, zu forma bizaran beste, eta zeukuzune ikasi, bai, ikasi zeure profesioa, ez? Eta, bueno, politiken sartu nahi nien bai ikusi dutez, eta hor ja, enau ja diskriminazioetaz berbetan, bai, rekonozi dute bardintasunien, hau da, eskubide bardinek eta obligazio bardinek guzela emakumeek eta gizonak, eta hor abantze asko egin dezela, aurrera pauso asko egin dezela, bai juridikoki, bai politikoki, bai kulturalki, pentsatzen dut abantze asko egin dezela, aurrera pauso asko egin dezela. Politike mailen bai egon diez, neurri importante batzuk hartu dizenak, ba, juridikoki, lege bat ata daubiena ikusi dabilakon abantzik, segidu dabiela aurrerantz. Eta bat esan da kotan temi. 50% zerrendatan aurkeztuten dizenak, 50% esan bide gizonezkoena eta 50% emakumezkoena. Hori, ez pasan esan obligazioz emakumeek eta gizonak 50% neskak egon behar garela, seguru nago gaur egunien eleki garela egongo gauzen beste emakume politiko. Eta gizonak eta emakumeen artien evidentie da bai diferentika dela. Diferentiek gara. Zaizo garalako emakume eta gizon, osea, ja sexue diferentie da, eta gero geure bizipenak, geure esperientzizek, geure. Zure bizitzeko modue, emakumetasun zelan daruzun batek eta bestiek be diferentie. Bai, pentsatzen dut asko dakula abantzateko, eta asko dakula abantzateko geure estrukture mentalatan eta geure pentsakeratan. Eta txarritzen, reflexio bat, dan hori ondo etorko lekidazkun, ez da, ikusten zunien sozialien eta nizu, beitu, ba, arek eitzen daolako eta bestiek, eta daolako txarto, eta mundue geure kontra daolako, eta krisis daolako, eta dana daolako txarto. Jo, optimismo puntu batega sartu asuntue, da esan, nik zer aldot egin? Eta nik ezin badute kanbize hau mundue, ba, beitu, pataleta bat erungote momenturen baten, eta sarratuko nahi momenturen baten, bai, enai preokupeko horregaz. Eta hau ikasi bidu, aktueten eta preokupeten, geuk influidu aldun lekuetan. Hori da pentsatzen dut nik. Intentakote, eh? Ez dut. Eskueraz, lehenagoko sarie. Eskueraz, eh? Sí, claro. Irabazi dauena da Oscar Azcona García. Egunerako Argazkia gaitik. Alkalde Idurre. Oh, eskueraz, bigarren premizue irabazi dago Ander Oleaga. Opa, Ander! Lan titulua izan da Erregina Beltza. EAJko presidente. Ander. Erderaz, irabazi dau Jesus Caminos Marcel. Titulue izan da El Regreso. Entregako Kultureko zinegotxizek. Bai. Angelu Azkue. Onan, begitu? Leire Olabarria Anduiza. La titulue La Alianza. Entregako Elosapeko sekretaizik. Ia Elena. Bai, pozten. Eskerrik asko. Bale. Bermiotarratzako. Hori da, geratu dizenak. Ba, esan direz, premiotik kanpo ez. Bai, handik, bermiotarratatik elegidu dut bat. Orduen da, Alaine Agirre. Egunak. Zone, zonak, eh?